Bueno, bai, ez, Bizkaitxarra izen dugu bai, berezixe ez, eta, bizi izen dut beste egoera batzutan be bai, afizionau modun, edo lehen urtin, bankiotik be bai, eta urten, responsable modun, ez, eta, partio berezixe da, baina, batez bedana da, partido oso garrantzitsu gutzako. Bai, nik uste danetik bizi izen dugule, eta, poliziala ikusti, bitaldik hor goixen, eta, horrek zen da Euskal Futbola nahiko ondo dauela, eta, danok nahi dugune hori da, ez, bitaldik hor goixen egoti, baina, gure neurritik hobeto, ez, gutzako. Ez dakit, favoritu dan berbi, daukagune da konfixantzi geure taldiaz eta geure buruaz, eta txin fuerte sentitzega, eta badakigu aurkari zel daukagule, baina badakigu bai gauzak ondo itxema guz, geure aukera gauzela eta hoxea lortu bigune. Ez, igual komponente diferente batzuk bai baukio, ez, tensiñoiana edo beberizixe dizela, ez, eta bisotaz bejokatzen dela, eta gauza asko dauzela, ez, nik uste dut, bi taldik zentzu horretan nahiko liberaute goiezela edo motxilan ez daukagule zer, ze temporadi ondo doi bisontzako, eta ber partidon bat ikusten den eta geuk irabazten dagoen. Nik uste bakotxa beran gauzakin, beran honen amoten dagoela, bat ez bazkenengo jardun aldizetan ez, nik uste guk okerrezpana lau garaipen daro jau segidan, eta eurek azken 15 puntutik 13 eta itxue bai ez, nik uste talde diferentik gazela, igual gu vertikala huega erasun batez be, eta eurek igual horeka gehiago dukigu baino ez, argi dagoena da, bisok partidu handi baten biko golo bizer nahi dugu irabazi.